urtea amaitzean da, eta urte berriarekin zuak irute beteko ditu urtarriaren 20. Eta etorriko zua ikasetetik akademituko dira bat eta batxik. Horrekin denbora dago, etxera etortetezen. Haien zaila daudela, ekarri nahi ditugula, beso zabalik hartuko ditugula eta maite ditugula. Eta maite zaitut, dakigunera bezarra dio usuari. Etxera kartzeko, eta baita urtarrian ere. Apasua, baita zaituztegu!